Ustekabez betetako eguna. Ipuin hau lehen sorospenak lantzeko sortuen material sortaren parte da. Gainerako materiala eskuragarri dago Gazte Oihartzun Gogorrian. Ipuin hau aurrekin lehen sorospenak lantzeko sortu da. Ipuin honen helburua lehen sorospen urratsak ikastea, larrialdietako telefono zenbakiak ikastea, larrialdietakoa Oihartzungo udaltzainena eta Oihartzungo ambulategikoa, eta egoera hauen aurrean lasaitzen ikastea da. Nola? Ipuin honen bidez lehen sorospen pausoak ikasiko ditugu. Lehen sorospenak. Ipuinean laguntalde baten historia kontatzen da. Ezbehar bat gertatuz gero, eman behar diren urratsak lantzen dira. Lehenengoa babestu, gure burua babestu eta ingurua segurua dela ziurtatzea. Bigarrena, laguntza eskatzea. Umeen kasuan helduen laguntza eskatu eta bat bira deitzea. Eta hirugarrena, sorostea. Osasun langileak iritsi arte, behar den laguntza eman zaurituari. Osasun larrialdietako langileen argibidea jarraituz, kontziente dagoela ziurtatu une oro. Egun eguzkitsua da, eta Lur bere lagunekin gelditu da arratsaldeko 4:00 Oihartzungo plazan. Oso gogotsu dago, aspaldi ez delako bere lagunekin gelditu. Dutxatu, arropa jantzi eta plazara doa oinez. Plazan, bere zain, Odei, Izei, Amets eta Amaiur daude. Izeiek Ibargaingo parkera joatea proposatu die bere lagunei. Denak ados daude eta Ibargaingo parkera oinez abiatzen dira. Bidean, Lurrek ongi sentitzen ez dela xuxurlatzen dio Amaiurri belarrira. Pixka bat zorabiatuta sentitzen dela esaten dio. Amaiur kezkatu egiten da eta gainontzeko lagunei esaten die. Denen artean eserleku batera joatea adosten dute. Bidean doazela Lurreko nortea galtzen du eta buruarekin jotzen du Lurra. Lagunak larritu egiten dira eta Ametsek urduri hau esaten du. Zer egin dezakegu? Orduan, Izeiek honako hau proposatzen du. Lehenik eta behin, lasaitu egingo gara. Eta lasaitutakoan mugikorretik bat bi zenbakira deituko dugu. Laguntzera etor daitezen. Baina ez dugu mugikorrik, zer egingo dugu? Esaten du Amaiurrek kezkaturik eta urduri. Kontzejupe plazan familia bat ikusten dute lagunek eta harengana jotzen dute denen mugikorra eskatzeko. Orduan, Odeiek esaten du. Aizue, baina ezin dugu Lur bakarrik utzi, norbaitek berarekin gelditu behar du. Beraz, bere gana noa. Besteek egoera azaltzen diote plazan ikusitako herrikideari, eta mugikorra eskatzen diote larrialditara deitzeko. Arna sasakon hartzen dute eta lasaitutakoan mugikorra hartu eta bat bira deitzen dute. Orduan, ahots bat entzuten dute. Kaixo, nor zara? Galdetzen dira ahotsak. Izei naiz. Eta zer gertatu da? Nire lagun bat etzen ondo aurkitzen eta lurrera erori da. Zauririk badu, odolik ikusten duzuen? Kopetan zauri bat du, eta odol pixka bat. Ados, lasai, oraintxon joango gara. Nun zaudete? Ez dakit elbidia, baina Oihartzunen gaude, Abaraska ludoteka onduan. Minutu batzuk pasatakoan anbulantzia iristen da eta Lurrengana hurbiltzen dira. Lagunek, bitartean, oso urduri eta kezkaturi jarraitzen dute. Osasun langileak Lurrengana hurbiltzen dira eta minutu batzuk berarekin egon eta goxatu ondoren Lur ongi sentitzen da. Osasun langileek lagunak zoriontzen dituzte izandako jarrerarengatik. Lur zorabiatu egin denez ez du gertatutakoa oso ongi gogoratzen. Beraz, Amaiurrek osasun langileek esandako gogorarazten du. Horrelako egoera batean aurrean, lehenik eta behin, lekua seguru dela ziurtatu behar dugu. Bigarren, laguntza eskatu behar du. Bat bira deitu. Azkenik, soroztu, zaurituaren ondoan egon eta osasun langileek telefonoz emandako urratsak jarraitu. Horrela, beste baterako badakite egin behar dutena zer den. Handik bi egunetara, Lur bere gurasoekin medikuarena joaten da. Medikuak oso ongi dagoela esaten dio. Beraz, lagunek izandako jarrera eskertzeko, Lur eta bere gurasoen artean Mazedonia prestatzen dute. Arratsaldean, Lur berriz ere plazara joaten da, eta lagunekin egindako Mazedonia partekatzen du. Larrialdien aurrean baliagarriak diren telefono zenbakiak. Larrialdi orokorrak, bat bi. Oihartzungo udaltzaingoa, 943, 4 bat. Oihartzungo ambulategia, 943 00 6505. Ikusian lagun bat Lurrian, ez du erantzuten bera ikutzian, helduen gana jo laguntza
eguzkian gogoratu, bat bira deitu.